oso ongi idatzitako, edo bikain idatzitako novela beltz bat dela. Gertatzen dena da, hori esan da. Eta gaur egun gauzak nola dauden kontuan hartuta, euskal literatura oso garatua ez dagoen arren, seguru ez direla falta horrelako baieztapenak entzun, eta gaizki disimulatutako ironiaz hartzen dituzten eragileak eraungo direla, ez? Alegia, konturatzen baldin bagara, novela beltza esaten dugunean, nik esango nuke kasik azken bizpairu urte hauetan, aurkezten diren novelen erdia baino gehiago, novela beltzak direla, ez? Edo bintzat horrela aurkezten dira. Bai, alakoak egin dut, zer da, novela beltza da. Besteak ere egin dut, eta zer da, novela beltza da. Orduan, novela beltza esaten dugunean, ari gara sortzen olako zaku handi bat, eta horren barruan sartzen dira, berez, asmoz, eta intentzioz, eta interesez, eta sakoneraz, eta espirituaz oso diferenteak diren novelak, ez? Orduan, novela beltza dela esaten duzunean ikustu gaur egun esan behar dela pizkar gehiago. Ez gara hasiko definitzen generoa hori berez oso gauza zail, nik esango nuke ezinezkoa delako, hain zuzen, hainbeste biltzar egiten dira urtero mundutiziak, eta beti egoten da gaiotako bat izaten da, ia zer da novela beltza, novela beltzari buruzko biltzarretan, eta hor aritzen dira definitzen zer da generoa nolakoa eta bat, eta sekula ez da iristen definizioa bateko batera. Eta bestela, ez gara hasiko ez da ere, Benedetto Croce-ren estetika tratatuaz hitz egiten eta horrelako gauzez, ez dut uste mereziduenik. Baina gutxienez, bai esan behar da, esaten lehen ere esan duan bezala, diferentzia handia daudela batetik bestera eta orduan pizkar gehiago definitu behar direla. Novela beltza ez da niretzat bederen balio gutxiko azpi genero bat, baina novela beltza izate hutsak ere ez du printzipioz ezer bermatzen. Novela beltzean bada behin irakurri eta lasai asko zakarrontzira bota daiteken subliteratura asko, eta bada oso ongi egindako produktu sofistikaturik ere, eta bada merkataritzari begira egindako alegin izugarriak ere badira, ezta? Beraz, irakurleok eta kritikariek astindu bat egin beharko dugu, edo astindu beharko ditugu gure prejuizioak, eta gure alferkeria intelektuala eta zertaz ari garen zehazten hasi beharko dugu. Orduan, nik kasu honetan novela beltzaren ezaugarri bat hartu dut, eta ezaugarri hori alderatu dut pixka bat novelarekin. Ezaugarri hori da espazioa. Beti esan izan da, eta uste dut hortan kritiko guztiek hortan bai bintzen bat atozela, novela beltzaren espazioa hiria dela, novela urbanoa dela, ezta? Baina, gertatzen dela da nork bere hiria sortu behar izaten duela. Esate batera, hartzen baldin badugu Dashiell Hammett, eta hartzen baldin badugu Hammetten Usta Gorria, novela famatua, horre Personville hiria dago, ez? Eta hiri horrek, esate batera oso zerikusi gutxi dauka Carballoren Bartzelonarekin. Eta esan daiteke behar bada ezaugarri batean baizik ez direla berdinak. Ez dela toki sinesgarri bat eskaintzea narratzen den historiarako. Personville hiria Hammetten guztiz fikziozkoa da, Montalbanen Bartzelona aldiz ez, baina Montalbanen Bartzelona idazleak bere